Garaiak aldatzearekin batera, Arrasate herri eskola ere eraldatuz doa. 2021-2022 ikasturtean zehazki, haur hezkuntzako esku hartzea aldatzen hasi zen. Eskolaren hezkuntza berritzeko nahiaz, mugimendu autonomoaren filosofia aintzat hartuz. Haur guztien garapen osoa eta orekatua lortzea da gure helburua. Haurra bere ikasketa prozesuaren protagonista izanik pertsona gisa garatzeko. Haurrak askatasunez mugitzen dira ekosistema ezberdinetan. Aniztasuna errespetatzen dituzten espazioak dira. Haur bakoitzaren erritmo indibiduala une oro kontutan hartuz. Maisu-maistren esku hartze eta begiradatik abiatuta, planteamenduak birformulatzen dira eta haur bakoitzari nola laguntzen dion baloratzen da, baita bere heltze momentua kontutan hartu ere. Haurrak dira beraz, benetako protagonista.